bagara. Kaixo lapkide, Lab sindikatutik beste gai garrantzitsu bat, eta da belaunaldi erreleboa. Egun Osakidetzan dugun plantillaren erdi luze bat edo 50 inguruko langileria da. Hortaz, ezinbestean egin behar dugu belaunaldi erreleboa. Belaunaldi errelebo efektibo eta dinamiko bat egiteko behar dugu jende berria. Horrek dakar elkartxokatzea, egia esan, urteak daramatzogunok eta gero etortzear zaudetenok, ala etorri berri zaudetenok, elkarri lagundu behar diogu, aportazioak ekarri behar dituzue, guk entzun behar ditugu, hemen gaude Osakidetzako sistema aurrera eramateko, guk entzun behar dugu, zuek ekarri behar dituzue aportazioak, eta horrekin lortuko dugu aurrerantzean Osakidetzak gainditu behar dituen erronka berriak eta horri ekitea eta bermatzea Osakidetzako sistema, gure osasun sistema publikoa izango dela sistema funtzionala, profesionala eta eraginkorra. Hortaz, baditugu gure ustez, baliabide nagusi bi, eta bata da erretiro aurreratua, jendeak dagoenean ondo bizitzan eta disfrutatu nahi duenean lanari utzi ahal izatea eta segitzea berearekin, tokia utziko dugu jende berria etortzeko, eta beste aldetik, azken urte hauetan horren korapilatsua izan den txanda erreleboa. Txanda erreleboa aukera paregabea da, hori, errazteko honik hemendik atera ahal izatea con una buena jubilación nahi dudanekin, eta gero zeuek etortzea plantilla osatzeko.